Bueno, eskerrik asko, Eva, como siempre, lo pones fácil para mi entradilla. Eskerrik asko, erraz utzi idazu, eta ni ere onan ator, beste behin ere, kongresu hau iztera, eta bilagun eman ditut horrak hartzen, Eta ea, gai nahi zen, idatzi dudan guztiaren bosten batez gogoratzen behintzat. Eta ez dut irekiko, kuadernoa, seguru ez naizela gai izango, guztia aipatzeko ere. Baina iruditzen zaite zeregin ez dela inbeste ondori buruz hitz egitea, oraintxe izan dugu, mai bikain bat ondori buruz. Nire iritziz, nire zegina bada, itxiera bat egitea, ez? Eta ez hainbeste, Ondorio Fernandoko suegra, uste dut izan zela, iaz egontzen honi buruz hitz egiten, bada eromen emozional bat, ez? Benetan eskerron handia sentitzen dut, eta benetan, iruditzen zait, guztiek parte hartu dutenean, batzorde zientifikotik ere parte hartu dutenek, benetan beraien independentzia oso hitz egin dutela, ez? Eta iruditzen zait gauzak esan dituztela modu batean, guk ere hainondo esateko gai izango ez ginateken modu batean. Eta Alfonso Urpegirekin batera, enplegu eta gizarteratze zuzendari lanetan, lan eta enplegu sailaren baitan, badagokit, prozesua guztia eramatea, helburu batera, ez? Eta xede batera. Eta oso pozik nago, oso harro nago, eta benetan gogobetetzailea da, ikustea, zer nolako taldea, zer nolako elkarlana, zer nolako lankidetza egon den. Beste, kongresu hori antolatzeko, ez da? Eta, tira, labur esaterren, postan dia ematen dit. Hau bada, prozesu kolektibo bat. Eta, aurtengo kongresua aspaldidanik antolatzen hasi ginen, daukagu batzorde zientifikoa, eta lagundu egiten digu, eta elkarlan egiten du, edukiak diseinatzen, ere, hemen ditugu ordezkariak, benetan lan bikaina idazkaritza teknikoa, ere badugu, eta bereiek ere, benetan bikain egin dute, nire iritziz. Eta gero, aurten, ere eskerrak eman nahi dizkiet ikusleei. Ezakit horrela pixkat gainetik ikusita, badirudi gehiegi ez gaudela, baina jende dezente ikusten dut. Eta hori garrantzitsua da ikusita gainera, zubi baten aurreko egunak direla, aurreko orduak, eta Fantobak aipatuen bezala ere, klimaz asko hitz egin dugu. Eta benetan nahi duenak gero kontxan pasio zoragarri bat egin dezake. Eta aurten benetan ikusten da ja maskara kendu dugula, gogoratzen dut iaz maskararekin eta beste zerbaitekin ere, baina ez dut orain aipatuko, ez baita gokio. Baina maskara kendu dugu eta hasi gara parte hartzen, ezta? Iruditzen zait kongresua izan dela denbora mugatzera behartu gaituen kongresu bat, jendearen parte hartzen mugatu behar izan ditugu. Eta iruditzen zait honek kalitate handia erakusten duela, ezta? Beraz, funtsean, itxarongo dut, ikusteko zertzeregin egingo dugun, eta bi gauza azpimarratuko ditu. Interesantes que han dicho. Hormeste gauza interesgarri esan dira, oroar. Zorionak noski zelari guztiei. Lan bikaina makulagabea egin dutelako. Ez dut izendatuko ze bestela estingo zait norbait. Eta ez litzateke bidezkoa uste dut denak maila oso altua izan dutela. Gainera bi
jardunaldi desberdin izan dira, baina guk sortu ditugunak modu integratu batean, hau da, guk erabiltzen dugu eraldatuz, hitza gerundioan, eta ez kasualitatez, gu prozesu batean gaude. Eta Inigok esan duen bezala duela unetxo bat, eta uste dugu ari garela praktikatzen guk markatu genuen ibilbide horria. Joan den urtean, estrategia diseinatu genuenean, enplegu plana eta bar. Hasi gara eta uste dugu errealitatera jeistea ideia hauek guztiak, sailak dituen ideia hauek guztiak, ni ari zor bainatzaio, uste dut ere lan kolektibo bat ere izan dela, eta Arantxak esan duen bezala, gauza bada legea, uste dugu naiz eta gauza asko etorri implementazio arloan, uste dugu beraz eraldaketa tresna garrantzitsua izango dela, izan daitekela, eta beraz espero dugu denok ikusiko dugula, gutxi gora bera urtebeteko epean, edo pixka bat gehiago. Eta baita ere esan nahi dut, legea ez dela bakarrik etortzen, eta atzo oso ondo esan zuen Alfonso, hau da, enplegu legea dator RGIaren ondoren, inklusioaren ondoren, diru sarreren, bermeren, errenta, joan den urtean hasi zen eta parlamentuan dago, eta espero dugu onartu egingo dela abendutik aurrera. Eta beste tresna bada, bere balioa duena, baina enplegu legeekin batera, beste bi elementu izango dira. Hau da, hobekuntza handiak harriko dutenak, apalki ulertzen dugu, edo ulertzen dugu hobekuntza bat izango dela, enplegu politikarekin zerikusia duen guztiarekin. Eta logikoki eta intrintsekoki lotuta daudenak. Amaituko dut. Bat egiten dut optimismoarekin. Uste dut alarma mezu desente ditugula dagoeneko. Eta uste dut diskurtso horretan jarraitzak ez dut uste laguntzen duenik. Uste dut erronka handia ditugula, baina ahalegin kolektibo bat egin behar dugu aurrera egiteko guk uste ditugun elementu horietan. Arazoak ondo identifikatu ondoren, definitu ondoren, uste dut bidea eginda dugula. Eta azken gauza bat esan nahi dut. Hau da, ez gaitezen adanismoaren erreskuan erori. Gu gatoz, gure bizkarrean daramagu, egin den guztiaren legatua, gure aurretik pertsona askok egin duten legatua, asmatu dugu edo ez, baina uste dut ez garela zerotik hasten eta eskarrak eman beharrezko dizkiagula bere asmatu dutenekin eta utzi egin dutenekin, enplegu politika aktiboetan gure aurrekoak egin duten guztia, eta bereziki, ari naiz enplegu zerbitzu publikoak egin dutena, eta beteren lanbide, gure kasuan horri buruz hitz egin dezakegu, ze hori baitakokegu uste du dena ez dugula gaizki egin, eta gainera horren, txaketa jakak endu dezaket eta teknikari gisa hitz egin, zen nire bizitza profesionalean ikusten duzu, nik eradinikoa naiz, 30 urte daramat, beste aldean ere egon naiz, prestakuntza arduradun bat egon litekeen bezala, orientatzaile bat. Beraz, nik bizi izan naiz, nik neuk bizi izan dut. Gauzak, hau da, nola esango du beste modu batean, ez gara zerotik hasten. Hau da, denbora askoan gauzak egin dira, eta emaitza bat eman dute. Eta emaitza hori hobetu egin daiteke, eta horretarako gaude berritzeko gizarte arloan, eta lagunduko gaituzten tresnak izateko denon aleginarekin, ze hasten bali magara alegin horretan baiz dugu aurrera egingo. Beraz, tira, eskerrik asko, pasatu ina ez denboraz, beti esaten dut ez dudala egingo, baina azken ala egiten dut barkatu.